Azkeneko lau urteetan Japonia ikasten egon nintzen eta justo unibertsitatea bukatu eta denbora libreanekan ez da diru pixka eta horratuanekan ez, esan nun, ba, pues, uste momentua dala ba, bidaiatzen hasteko. Eta hori dela eta etorri nintzen bidaiatzera. Nire izena Nerea Muñoz da, Nafarrokoa naiz, Iruin herrikoa, ez zezor nagusikoa, naiz eta, bueno, nebizitzaren erdila Melidan pasa izan, eta oraintxe bertan Tokion bizitzen ari naiz. Baina arte, bueno, nik kazetaria naiz, kazetaritza ikasi dut, eta orain arte ba, beste hizkuntzak, osea, beste kulturak ezagutzeko grina beti izan dut nirean. O, igual hori dela eta hasi nintzen Japonia ikasten, eta bidaiatzen. Eta oraintxe bertan Japonian ongi nago, eta gustatuko litzake japonieraz gehiago sakondu, ez, hizkuntzan sakondu, ba, ezakit, kazetaritzaren inguruko lan bat lort egoteko aukera egotekotan, ba, preste egoteko. Asko gustatzen zait mugitzea, eta asko disfrutatzen nahi naiz bidaia, eta asko zere leku gehiago ikusi nahiko ditut, hoi zeuru, baina egia da, zenbat eta etxetik urrunago egon, orduan eta gehiago ikuste duzu zenolako sortea dakagun etxian. Enzi ez dut ezer faltan botatzen zait gaur egun, sare sozialekin da mugikorrarekin nelagunak ondoan dazkat. Baina egia da faltan botatzen dudan gauza bat dala la sobremesa. Next, konektatzen gaitu. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.